Ikastoletan koordinatzaile izan nintzen bada 2 urtez. Eta oso urte interesgarriak dira, tensio sozial handia dago ezker eskuin, eta eta sexta, eta quinta, eta, bueno, ni orduan komunisten taldean, negoen komunistak. Gero itxuriko gara, baina, bueno, eta, bueno, hori, testu inguruan diot, eta ikastoletan tirabira eta konflikto eta gatazka handia daude hainbat ikastoletan. Portugaleteko ikastolan botatzen dituzte irakasle batzuk, batak, enteratzen dira edo ez dakit Madrilen detenitua izan dela. Eta orduan pentsatzen dute Madrilen izan zen PNN-eren batzar batera joan inbitatu zuten, eta hori PC zegoen hor natzean. Profesores no numerarios. No numerarios de la universidad. Orduan, no de la universidad, sino de institutos. Institutetako jendea zen. Orduan, claro, gero, jakin genuen PC-ek egin zuen hori hori, jakinek dana klandestinoa zen. Inbitatzen zaituzte olako batzar batera, eta lagun bat, joan zen, Portugaleteko ikastolan zegoena, ni inbitatu ninduten, nik ez nuen, nik koordinatzaile nengoela eta zitzaidan iruditu egoki, eta orduan berau joan zen. Joan zen, dakin gabe zer zen, total, batzar horretan, harrapatu ditzituzten, el 1001koak harrapatu zituzten, eta kasualitatez hauek alboko gelan omen zeuden. Eta orduan jauzi egin ziren, zareka da berean... Komisionesekoa ziren albokoak. Eta orduan, Madrilgo ostak izan lekutan batzartuta zeudela harrapatu zituzten. Horren ostian, ikastola horretan, bota nahi izan zuten emakume hau horregatik. Emakume hau eta beste batzuk. Eta itzaki, ez dakizek, les habían encontrado unas cintas de Paco Ibáñez. En fin, imaginazazue, baina ikastolen barrutik. Ni hor koordinatzailean nengoela, Xabier Gereñorekin, Xabier Gereño proposatu niño como buenos hombres o buena mujer, bakea itxeko bien artean, joan ginen biek, eta, claro, hor problema hanka sartu nun, esan nien, poliziak errepresaliatutako jendea errepresalatzen badugu hori fascisten jokabidea da. Eta, claro, hil nahi izan ninduten. Total, holako gauzek ere gertatzen ziren, hau Portugaleteko ikastolan izan zen. Hau da esateko giroa zein zen, eta giroa bazan ja gogortxoa, ze, claro, irakasle gaztea ginen, ezkerreko jende asko, eta zetor, gazteak eta nagusien arteko tirabira hasteko. Hor bada mundu baten hasiera berria, eta da, emakumezkoak adibidez pastilla hartzen dugu. Horko batzuk, baina asko ikastoletan. Frakak motzak eta dara matzagu, motzak. Frakak. Eta luzea. Bai, frakak dara matzagu. Libreago gara lehen baino. Eta gu izen gara lehen bizikoak hortan, ezta? Frasismoren ostean berriz ere atea zabaldu ditugunak. Edo ateak zabalago izan ditugunak. Total, 2 urtetan hor egon ondoren, hor gertatzen dira gauza askor gertatzen da ikastoletan Adelaren kontua. Adela Gorria. Adela gure arabaz lorea, Adela Ibaberena. Baina Adela Ibabe da abortua egiten duen neska bat bestaldean, Mondragoiko ikastolen represioa, eskerrari ikastolako Mondragoiko ikastolan egin zieten 16 irakasle bota, eta oso gauza terrible izan zen hura. Horren ostian, Adela aurdun dagoela, enteratzen da eta abortatzera doa bestaldera eta sarrastia egiten diote, barruan usten diote dana, haien baten hil zen, terrible, oso fuerte itzen zen kontua. Baina, lehenko gogoratzen nuen beste gauza bat, Deustuko irakasle bat adibidez, erditu egin zen, inoketzekielarik aurdun zegoenik. Gurekin batzarretan egoten zen. Baina, klaro, eskondu gabe zegoen. Ondio, momentu hori da,
ondio eskarela, emakumeontzako oso momentu gogorra baita ere, danontzako zaila. Gazteontzako mundu berria zabaltzen ari dela eta mundu berri horrek ez dauka modurik.